Kaixo adunako ikasleak, gaur erakutsiko dizuet Movie Makerrek nola funtzionatzen duen askar-askar. Beraz, hasingo geha. Mira, lehenengo gauzein behar dezu hemen, Movie Maker irikin, bai? Eta hementxe agertzen da laukitxo honetan, kuadro honetan, klik bat eman, eta selekzionatuko iteu zer iko nahi deu. Kasu honetan, lau bideotxo hauek iko iteu. 3 eta 4 kontrolekin, abrir. Bale, ikusi zuen bideo motza diet askar-askar kargatu da. Bai, hemen, hau da, play emate baldin badien, bideak entzuteko. Lehenengo gauzingo deuna da izenburua jarriko ikusi zuen, hemen titulo, eta hemen jarriko deu zuek nola civic values lantzen aizeaten, esketxa batzukin dituzuen, civic values, izenburua, hoxe jarriko deu, civic values. Ikusi zuen hemen, duración del texto, 7 segundu gehiegi da, hasieran da jarriko jau 3 segundu. Testua da 3 segundukoa, baina beltza hau, bideo hau da 7 segundu. Ordu ningo jo hemen editar, eta hau jetxiko dugu 3 segundura. Bai? Eta ikusiko dugu horrela. Ikusten civic values, eta ja bideo hasiko ditzateke. Hello! Bale. Guain ningo deuna da bukaera, bideoaren bukaera. Ordu hemen goran jarriko dugu principal, eta emango dugu créditos. Ikusi zuen? Zuen gelan izena da, adibidez, Coronavirus, bai? Eta esketx horretan, bideo horretan parte hartu dutenak, da Ander irakaslea, Ander, Eneko, Urko, eta bar, bai? Baina hoik jarriko iteo adibide bezala. Eta ikusten zuen, duración del texto, iaia 7 segundu, gu jarriko jau 4 segundu, bai? Eta baita ere, iluntasun honei, baita ere editar jarriko dieu 4 segundu. Bai? Eta emango jau play, eta ikusten zuen, nola ateatzen dien. Holaxe. Bale. Guain ikasiko deuna da, nola bideo bakoitzen azpian jarri behar dituzue testuak, bai? Eta hori nola egiten da. Jungo aukeratuko deu bideo hau, ikusten zuen urdinez nola aukeratzen da, eta emango dieu, principal hontan, descripción. Bai? Eta hemen esaten du Anderrek, hello, are you, eta puntosen, bai? Horrela, ikusten zuen, hello, Bale, hemen ikusten, hau nahi baldin maizue testu hau handitu, hemen jutezeaten handitzen, bai? Nahi baldin maizue kolorez aldatu, hemen kolorez aldatzen da. Nahi txuria gehiago gustatzen zait, eta hemen negrita, kursibak eta abar, bale? Eta erdian. Bale, ikuska dugu, hello? Hello! Are you the one who has found... Bale, baina ni nahi hello hau berandu xego ateatzea, bai? Orduan hemen klik bat emango dugu, eta jarriko dugu hau, motza hau, 3 segundu, bai? Eta gero nahi baldin badego honek klik eman, eta mugitzea bazkeu. Bai, nik igual hor hastea nahi dugu. Orduan guain, hemen hasten danen, transkripzioa berandu xego hasiko da. Are you the one who has found my dog? Bale, listo. Urrengo gauza ingo deuna, bideo hontan ikusiko zuen nik itzeitetela hasieran, da hori nahi dugu bideo moztu. Eta nola mozten da? Ikusiko dugu, emango jau play. Yes. Berriz. Yes. Bale, yes, orduan berriz esaten duen hortan, ingo dugu moztu, selekzionatuko dugu, Berriz. Berriz esan dut hor, eta hortik nahi dut moztea. Orduan ingo dugu hemen editar, ikusi dugu nun nahi duen moztu bideo hau, eta emango dugu ikusi dugu hemen dividir. Orduan, bi pusketatan egin du, eta guk hau kendu nahi dugu, ez? Orduan, hemen eskubiko botoiai emango dugu xaguakin, eta emango dugu kitar. Eta guan ja, hor moztuta, baina ondo dago. Eta azkeneko gauz esplikatuko dut, bi bideo hauetan, ze aiten, nola izena du ba, transizioa nola jartzen den, bai? Ikusi zuen hemen animazioan eman, eta ikusko, adibidez, hau emate baldin badeu, bideo ontatik honea pasatzeko, bai, transizio hori egiten du. Hemen, ikusi hemen beran, transizio pilo bat daude, bai? Bale, eta zuek aukeratzen zuen. Transizioak gehiagire ere ez erabili, zatik begiak bestela nekatu iteitu, eta, bueno, zuek ikusiko zuen, politia nola gelditzen zaizuen. Eta hoan ja, azkeneko gauze, nola gordetzen den. Gordetzeko hemen ikusi zuen, artxibos eman, eta zuek eskolak ordenadore guztitan Movie Maker instalatuta dago, baina zuek ez bazue bukatzen egun baten eta hurrengo egunen jarraitu nahi baldin baduzue, bain beharko dizu proiektua gorde. Orduan eman, guardar proiektu. Eta honek jarriko jau, proiektu honek, civic, jarriko dugu prueba, bai? Prueba. Eta nun gordeko dugu hemen bideo zontan.
Orduan, guardar emango dieu, eta proiektua gorde du. Orduan, ikusiko dugu hemen bideotan, ikusten hemen, hau da, Civic proba. Urrengo egunean jarraitu nahi baldin baduzue berriz bideoarekin, ba, honei eman barko dizue, Civic proba honei. Eta gero beste gauza bat, ja behin bukatzen dezuenen proiektu guztia, emango dizue artxibo, eta hemen ikusten zuen guardar pelikula. Eta hemen recomendado para este equipo. Civic prueba, bideosetan gordeko dugu eta guardar. Vale? Eta hemen ikusten zuen guardando pelikula. Jungo geha hemen karpeta honetara, bideoak ikusten, bideoak, eta hemen ari da gordetzen. Hau da proiektua, eta hemen pelikula ikusiko dugu. Aber, zenbat falta da, 175, ja bukatzen nahi da. 85, nik uste ja bukatu du, eta ikusi zuen hemen Civic prueba. Eta hau ja da pelikula itxita. Ikusten zuen hemen hasiera jarri deuna, hemen beran. Hello. Are you the one who has found my dog? Gu jarri den transkripzioa, eta hoi, Yes. animazioa. Bale? Eta besteik ez. Ea bideo politiak iteite zuen, eta ikusiko iteu gero blogean. Bale? Bueno, adio!